Une hartan, sentitu genuen bizitza sortzen, gidatzen eta kentzen duen dantzariaren hurbiltasuna. Ez dakit zenbaterainoko partea izan zuen nekeak eta gure gau hartako ardaiak. Agian, gehiegi hitz eginda gentozen, gehiegi edanda. Baina, nola nahi ere, kontua da izutu egin ginela. Iruditu zitzaigun, idazle frantsesak aipatutako indar eskutu haien mende geundela, eta beraiek zirela, gainera, ordurarteko zenbait gertaeraren antolatzaile eta iruleak. Beraiek eskaini zigutela eskolako erretratua ahonditzeko aukera. Beraiek zuzendu zutela gure begirada albino mairiaren belarri ondoko muskerragana. Beraiek erakutsi zigutela animalia horiek mental patologi delakoarekin daukaten harremana. Baina zer dabil gizon hau, esan zuen lagunak bere paretik pasa ginenean. Inolako agurrik gabe pasa ere. Ezakiat eta ez diat jakin nahi ere, nahiko gau luzea basera magu lehenago ere, erantzun nion autoa bizkortuz. Azkenekoa iruditzen zitzaidan, gelditu eta galderak egiten astea. Ahalik eta lasterrena, alde egin nahi nuen nire txikitako lagunaren gandik. Bihar pentsatuko diagu horretan, gaineratu nuen. Oso ondo iruditzen zaidak, aurrenekoa estrainekoa duk. Berak ere ahaztu egin nahi zuen ikusitakoa. Baina, bai, ondo egin behar diagu ipuinin irakurketa. Badakik, nolako seriatasunez hartzen dituen gauza horiek osabak. Nola jostaketa den bada serio hartu behar. Eta halaze gelditu zen okerraren arazoa atxeratua. Atxeratua, ez bukatua. Admaioren literaturae gloriam.